Ikastaroaren helburua da Ipar Euskal Herrian euskararen gaineko diskurtsoen gainean zer nolako onarpen maila dagoen aztertzea. Eta horretarako ekarri deguna da, hain zuzen ere aurreko urteetan Nafarroan eginda eremu berean azterketa izugarri on bat, metodologia berritzaile batekin, eta emaitza izugarri onak eman zituena. Orduan, helburua da metodologia berarekin jarraituta, iparraldean ere egitea azterketa bera, eta gero datorren urtetik aurrera EAN ere gauza bera egitea. Non eta 2028an helburu gorena izango litzateke Euskal Herri osoko lurralde guztietako biztanleen diskurtsoen gainean daukaten onarpen maila eta ze adostasun maila daukaten ezagutzea. Beraz, hemen gaude Baionan, plazara eta eusko ikaskuntza lankidetzan. Ikerketa bat eramaten dugu elkarrekin hemen Ipar Euskal Herrian, Nafarroan oinarrituta, eta jardunaldi hau etortzen da gure ikerketa hori elikatzera. Ari gara ikusten euskararen inguruko diskursoak zertan diren Ipar Euskal Herriko gizartean, zerk pizten duen gogo bat, zerk ez duen bat ere pizten gogorik euskarari buruz joateko, eta zer egiten zaion pizgarri hurbileko ala urruneko jendeari euskaraz bizitzeko. Diskursoa ez da bat ere jende aurrean hitz egitea, diskursoa da nola kontatzen dugun guk gure hizkuntza, nola kontatzen dugu euskara gure ingurumenean, publiko desberdinekin, gogoan izanez galdera existentzial bat, zergatik biziko gara 21. mende bukaeran euskaraz, edo ketxuera edo amazigeraz, jakinez erronka handia dugula mundu mailan hizkuntza aniztasuna bermatzeko. Beraz, globaletik lokalera ari gara gaur gogoetatzen jende biziki interesgarriarekin. Eta hona etorri gara aurkeztera, ez hainbeste datuak eta Nafarroan, batez ere metodologia hausnarketa bat egiteko, zeren ikusten duguna importanteena da metodologia kualitatiboa hasieran erabili dugula eta gero kuantitatiboa. Eta ekarri dugu pixka bai, zeren pensatzen dugu posible dela beste arlotan baita ere errepikatzea ikerketa hau. Hasieran metodologia kualitatiboa diskursoa agertzeko eta lantzeko mugari gabe, eta hor atera diren elementu nabarmenak eta importantenak eraman dugu galdetegi bat egiteko. Eta galdetegi hori oso berritua edo berria izan da, normalki erabiltzen diren aldagai klasikoekin euskara munduan. Hemen kontatuta, iparraldean kontatuta, gauza batzuk paraleloak izan daitezke, beste batzuk ez, baina entzule bezala hor zaude haitzen eta esaten begira honek zer ikusia du nirekin, honek ezein beste, eta baina beti ere ikerketa empiriko eta indartsua da. Eta batez ere diskursoaren importantzia momentu honetan ikusi dugu nabarmena dela, ezta? Batez ere inguru politiko eta sozial aldaketan dago eta ulertzeko zentsua, diskursoen zentsua eta jarreren aldaketa horiek nondik dator metodologia oso importantea eta baligarria ikusten dugu.